Beno, larunbat honetako bidertzean saioan ez gara gure eguneroko zereginetatik oso urrun joango. Izan ere, kazetaritzaren, komunikazioaren eta umorearen bueltan arituko gara hizketan, bai irratia eta telebista aipatuz. Gaztetasunetik egingo dugu gainera gaur guzti guztia. Hala, bai da, hain zuzen ere, gaurko gure gonbidatua, gaztea. Baina horretaz gain, saltsa guztietara animatzen den pertsona ere badela esango genuke guk geuk, eta azken urte eta hilabeteetan, hori hain zuzen ere demostratu duten edo erakutsi duten, lanak egin ditu. 1999ko irailaren 6an jaio zen, altsasuarra da, eta ziur gaude gaur ere gurekin ondo baino hobeto pasatzera datorrela. Aitziber Grados Muñoa, egun on. Kaixo, egun on. Egun on. Zer moduz, ni oso ondo. Eskerrik asko gonbidatzeagatik, eh? Beno, guretzako plazerra, benetan gaur Aitziber zuzeu Atauni Irratiaren estudioan izatea. Gonbidatuak gurera etortzen zaretenean hasteko eta behin, zuek pixka bat gehiago ezagutzea gustatzen zaigu eta horretarako noski galdera batzuk egingo dizkizugu guk lehenik eta behin, baina adi ze ondoren zuri galdetuko dizugu, edo zuri eskatuko dizugu hobeto esan da, zure burua aurkezteko, ados? Ze gogorra izaten da hori, eh? Hori ez da bat ere Ez da erraza, eh? Ematen du baietz, baina ez da, ez da. Ze nola deskribatu ere askotan badago jokoan, ez da? Bai, igual hemen nire anaia dagoela berak egin beharko luke, nik baino hobeto ez du egingo, bale? Julen lasai egon. Baina norberak berea deskribatzea zaila da. Ze beti esaten dugu lana, nongoa naizen, ez dakit zer, baina jo, asko zaratago gara, ez? Bai. Ez dakit. Bai, hala da. Bai. Saiatuko naiz pentsatzen. Denbora utziko dizugu, Bale. lasai egon. Bueno, aipatu dugu 99ko irailaren 6an jaio zinela Altsasun, eta gaur egun, kazetaritzaren eta komunikazioaren munduan oso murgilduta ikusten zaitugu. Ez dakit, nondik datorkizu mikro baten edota kamera baten aurrean jartzeko zaletasuna? Spoiler, ez dakit nik ere ez. Nik uste txikitatik bai gustatu izan zaidala, igual protagonismoa, ez dakit gaizki dagoen esatea, baina bai, oholtza gainean egotea, mikrofono aurrean, kamera aurrean, etxean ere blogak grabatzen nituen, etxeko, kamera digital zahar batekin, eta hortik, baina egia da, behin batxilergoa bukatu eta selektibitatea egin nuenean, ez neukala oso argi nun ikusten nuen neure burua, eta uste dut ere oso normala dela hori sentitzea. Eta bizitzak eraman nau, naturaltasunaren bide hortan, topatzera asko gustatzen zaidan lanbide bat, baina batek daki hau izango den nire etorkizuneko lanbidea ere, ez dakit, bidean ere topatuko dudan beste zerbait, baina bueno, momentuz, bizitzak hontara eraman nau. Kazetaritza hasi nuen, apur bat inertziagatik, ez? Zer ematen zait ondo? Idaztea, hitz egitea, ez dakit zer, bueno, ba venga, kazetaritza. Gero, kasualidadez, Bilbora joan nahi nuen, esan nuen, Altsasutik kanpo, egon nahi dut, Iruñan ez zegoen kazetaritza egiteko aukera, ez bazen, unibertsitate pribatuan. Bilbo eta, holaxe izan zen. Aurrera. Bai, aurrera. Bai. Bueno. Eta Aitziber, gure belarritara lehenengo aldiz Malen Altunakin batea aurkezten duzun Gazteia Irratiko Benetan Zabitz podcastan bidez iritsi zinen. Entretenimentui eta umorei beidako podcast hontatik Euskal Herriko zenbait aurpegi ezagun igaro die dagoeneko. Nolatan jaso zenuten proiektu hau martxan jartzeko proposamena eta nolatan animatu zineten? Proiektua ere bai oso modu naturalean hasi zen, ze, bueno, Malen eta biok, bueno, egon ginen biak, Gazte Irratiko Dida saioan bekadun, master bat egin ostean, tokatu zitzaigun bertan praktikaldia egitea, eta behin praktikaldia bukatu zitzaigunean, zuzendariak, eskaini zigun igandetan, 3etatik 5etara saio bat egiteko aukera. Baina egia da modu oso, ez dut prekarioan esango, esan dut ja. Baina bai, apur bat, bueno, bete zuek, misio tarte hau eta bilatu zuen bizitza. Osea, egin nahi duzuena, nahi duzuen baliabideekin edo ahal duzuen baliabideekin, eta halaxe erabaki genuen, bion arteko saio bat hastea, informala izango zena, bi nesken arteko, elkarrizketak, izango zituena, eta naturala batez ere. Eta gutxinaka, hasi ginen gonbidatuak ekartzen, grabatzen genuen nire Bilboko pixuan, bi mikrofono zarrekin, osea, oso gaizki kriston ekoa, baina hala ere, Oihan Alonsoren figura oso importantea da, ze podcasteko hirugarren figura da, teknikaria, sare sozialak eramaten dituena, eta hasiera batetik berak oso ondo kudeatu zuen hori, ze hasiera batetik sareetan edukia sortzen zuen berak, eta nik uste dut horrek eraman gintuela, entzunak izatera hasiera batetik, nahiz eta 300 pertsona izan, ostras, guretzako 300 pertsona asko ziren, eta kalidadea oso txarra bazen ere, jendeak entzuten gintuen. Hori eta bestetik, Gazte Irratian aldi berean Spotify eta hauetaz gain, emisioan geundelako ere bai. Eta horrek eraman gintuen apur bat ezagutzera ematera, baina izan da prozesu luzea ere bai, Osea, eta polita, ez? Porque hasi ginen hor bi, hiru neska gazte tontoarena egiten apur bat, nik gaur egun esaten dut nola, mantentzen genuen ilusioa, honekin jarraitzeko, osea, pasa izan ditugu batzuk, baina bueno, ondo. Eta Aitziber, gaur egungo zenbait podcasten antzea, benetan zabize, bideo formatun ikusteko aukera daukeu gaur egun. Baina, kamera aurreko kontuk aipatzen hasita, Mikel Pagadizabalekin batea, primeran plataformarako egindako argizaiola saioan, hor ikusten zaiteu. Misterioa eta umorea uztartzen duzu 30-40 minutoko sei ataletan, adibidez, zeruko argik, ama Birjinen agerraldik, bueno, danetik daukegu. Bai. Eta gisa hontako beste eduki edo formatik ikusi ez dugun arren, gaur egun, Euskal Herrin, zutzat erronka handia izan da. Holako gauza berri bat ekartzea edo ze suposau da zutzat? Bueno, niretzat, bai podcasta, bai argizaiola eta, izan da sekulako esperientzia polita. Erronka dira guztiak. Formatua bat dela edo bestea dela, erronkak guztiak dira. Baina zaila ez nizuke esango. Argizaiola aipatu duzula, niri misterioa eta asko gustatzen zaizkit, umorea ere bai, eta Mikel Pagadi ere bai. Osea, asko gustatu izan zait beti. Eta hortaz, pozik egin ditut lan hauek, eta hortaz, zaila izan zitekeena, ez da hain zaila izan gustora egon naizelako, edo, ez dakit. Eta kasu hontan hemen Leire Leturia eta Esti Vivanco ere saion, oinarri oso garrantzitsu die. Bai. Lehenengo musikari bezala ezagunagoa izan arren, kriminologia irakaslea da, Bai. Nekila, eta garai bateko Euskal Herriko krimenen berri eman digu. Vivanco berriz, Bilbo inguruko misteriotan oso aditua da eta kolaboratzaile finkoa izan dezue. Batzutan oso otzak izan daitezken edo beraien gordintasunen landu behar dien gai hauek umorera ekartzea erreza izan da zuentzat edo nola eman dezue? Bai, nik niregatik hitz egingo dut, nire kasuan bai. Egia da askotan ez daukadala filtrorik, osea, nik ez dakit nun dauden mugak halako gaietan ze gai sentsazionalista hauek misterioari lotuta eta asko gustatzen zaizkit. Eta egia da igual, Euskal Herrian ez garela, eta ez dut ezta ere Euskal Herriaz, orokorrean hitz egin nahi, ez? Ze badago jendea mota batekoa eta beste batekoa, baina bai, igual gidoiak lantzerako orduan bai askotan ateratzen ziren txiste batzuk nik behar bada nire lagun artean egingo nituzkenak, baina karo, ikusita zein nork ikusiko duen eta, nun emitituko den eta hori guztia, esaten nuen, igual hau ez, Aitziber. Hori izan da, zailena, baina bueno, badaude beste hainbat txiste, egin daitezkenak, eta niri pertsonalki, berdin dit hau edo beste esatea hortaz, bueno, ez dakit. Erantzun dizudan sikiera. Bai. Vale. Eta bueno, kamara aurreko lanak aipatzen jarraituta, ezin dugu aipau gabe utzi, ostegun iluntzero ETB baten ikusgai daukeun Limbo Late Night Showen. Hemen baita gaztek eta umorea die oinarri nagusie, kolaboratzaile eta gonbidatu bikainekin. Proposamen hau jaso zenunen Aitziber, argi ikusi zenun zure burua aurkezle lanetan, asko pentsau beharra izan zenun, nola izan da pixkat prozesu hoi? Ez nuen ezer pentsatu. Osea, zuzendariak deitu zidan, bueno, lehenengo casting bat egon zen, castinga egiteko, esan nuen, claro, deitu ninduten, orduan, pues, egin beharko da, eta ez nuen espero berez, ni aukeratuko nindutenik, baina aukeratu nindutenean zuzendariak deitu eta esan nion lehenengo gauza izan zen, ostras, ze movida, literal. Osea, hor ja de repente saiatu nintzen nik neure burua ikusten hor, ez, plano hortan ja imaginatzen, eta ez nintzen gai ikusteko, eta gaur egun oraindik, Saioa ikusita ere kostatzen zait ulertzea, en plan, ze ari da pasatzen, ez dut ezer ulertzen. Baina baietz esan nion, baiezkoa eman nion, banekielako gai izango nintzela erronka hori hartzeko. Hau tokatzen zaizu egitea, egingo duzu eta uste dut konfiantza daukadala nire osea, gai ikusten dut neure burua, ez dut esango edozein erronka, baina halako erronka bat hartzeko. Eta gero ere bai, zerbait gaizki aterako balitz edo bueno, ez banengo ziur, ba, bueno, beti dago ikasteko aukera eta nik ere ikasketa moduan hartu dut esperientzia hau. Eta dauneko bertatik igaro dien gonbidatuko aipauko diteu, ondo irutzen baldin bazazu behintzet. Aitziber Garmendia, Idoia Asurmendi, La Txama taldeko Aitor Valcarlos eta Tuli, Nerea Ibarzabal, Jone Laspiur, Iñigo Vicens, Jon Plazaola, Lur Errekondo, Izaro eta Jon Olivares. Euskal Herrik holako late night show bat behar zola garbi zenon? Bai, noski baietz, bai. Beharrezkoa zen, batez ere gaur egun oso, bueno, gaur egun, beti, denbora luzez egon dira oso modan eta, baina egia da, Espainiar estatu mailan eta la resistencia eta la revuelta eta halakoak ikusi ditugu, ba, bueno, indar asko hartu dutela eta jo, Euskal Herritarrontzako ere halako edukia sortzea, oso guaia da, gainera jakinda, umoregile asko daudela, kalidadezkoak, gidoilari fin-finak daudela eta umorea ondo eta potente egiteko gaitasuna baldin badago, ba, bueno, zergatik ez egin, eta bueno, ETBk hortarako apustua egin du, eta guk gazteok ere bai, ze badago hor gogoa ere bai, horrelako edukia sortzeko, eta bueno, hortan gabiltza. Eta Limbon ez zare bakarrik. Oain arte ikusi jun kolaboratzaileetan topatu ditugu aurpegi ezagunek. Hasita ba Ander Malbaditik, Maria Blanco, Daniel Galdaera, Julen Goldazarena Flako Fonki. Beitu. Ez da erreza. Luis Michelena, Aiora Enparantza, Maialen Sorzabal bere. Zer dien, bai. Zer diote haiek oain artekoz? Eske, esango nuke jolasten gabiltzala denak. Jolasean gaude. Daukazu, esaten badiote Maialeni, aste hontako atalean kolaborazioa. Venga, ba, probatuko dugu zerbait, bai, ez da, nik ez dut lantzat ulertzen hau. Fuertea da, obviamente, ez nuke musutruk egingo, bueno, igual bai, baina bai, jolasean gabiltza, eta haiek diotena da, ba, niretzako bezala, haientzako ere erronka polita dela, jolasa dela, eta esperientzia bat. Ez duguna sekula ahaztuko. Ez, baina bai, hori esango nuke, bai. Ze polita disfrutatzea, Bai. egiten ari zeana. Oso importantea da. Eta honen harira ere, ba, hainbat pertsona ezagutu izan ditut, ze adibidez Maria Blanco, Ander Malbadi eta ezagutzen nituen, baina beste asko ez. Eta ba, bide hortan ere bai, elkar ezagutzen goaz, eta gutxinaka saioan ere ikusten da, ja natural hasi bazen, gero eta naturalago edo, bueno, bai, ikusten da aldaketa atalez atal, esango nuke. Bueno, hori zuen ikuspegia, ez dakit, etxean familiak edota lagunak ze esaten dizuten, ikusten zaituzten paper honetan. Bueno, jaso dudan feedbacka zorionez oso ona, oso ona izan da orain arte. Behar bada feedback txarrena nik egiten diot neure buruari. Osea, ni izaten naiz okerrena zentzu hortan. Baina bai, entzun izan dut, ba hori, ataletik atalera ikusten dela, bueno, aldaketa ez pixkanaka, ba noala erosoago sentitzen, nahiz eta ja, abiapuntua bazen eroso ikusten zitzaidala lehenengo atalean ere, nik de hecho nire burua ere eroso ikusten nuen eta ez nekien zergatik berez ez dut ulertzen, osea, sin más, edo aktore ona naiz edo ez dakit, ze ni ere urduri nengoen, baina bai, ataletik atalera, ba, hobetzen ikusten dut neure burua. Bueno, ez ditut atalak ikusten, hori esango dut ere bai. Ah, begira. Osea, nik, gure saioari ez diot audientzia ematen. Ez naiz gai, saioak ikusten, lehenengoa bai ikusi nuen, baina ikuste dut Instagrameko reeletan eta ez naiz gai ikusteko. Bueno, oraindik impostorearen sindromea ere baliteke orduan hor egotea. Ez dakit hori den kasu hontan, ez nuke esango iruzurgiaren sindromea, kasu hontan ze badakit, osea, gozatzen dut eta, bueno, ba, ondo ematen zait, esango dut, ondo ematen zait. Hori gestionatzea jakinda ze nolako erronka den. Ze ezin dut epaitu neure burua eta esan, oh, eske gaizki egiten duzu, karo, eske nola egingo duzu superrondo, baldin bada zure lehenengo aldia halako erronka bat, Erronka bati aurpegia botaz eta nola nahi duzu dena perfecto ateratzea imposiblea da. Ja. Orduan abiapuntua ona da, jakinda, ez daukadala ideiarik eta orduan ez dut asko epaitzen neure burua, baina bai ematen dit lotxa moduan nire burua ikustea hor pantailan edo ez dakit lotxa ematen dit bai. Bai, gero, bueno, eske hau da, igual gehiegi irekitzea, baina ikusten dut nire aurpegia eta esaten dut, mugitzen dut aurpegia tipo kotxeko salpikaderoko muñeko bat bezala, osea, ez dakit urduritasunaren eta gero behar bada zuek ez zarete fijatuko, baina ni halako gauzetaz fijatzen naiz. Sin más, tontakeriak dira, baina nahiago dut ez ikusi. Beno, Aitziber, bestelako galdera labur batzuk ere egingo dizkizugu. Ez dakit, oraingoz zure ibilbide honetan, esan dugun bezala bi formatutan edo ikusi zaitugu nagusiki, podcastean, eta baita telebistan ere. Zer desberdintasun nabaritzen dituzu zuk bi formatu horien artean? Zein dela esango zenuke zuretzat erosoena edota naturalena? Hombre, erosoena podcasta, 100%, bestean ere eroso, baina ez dakit konparazio ona den, ze eske oso desberdinak dira. Osea, batean nago nire lagun oso on batekin estudio batean bakarrik, bueno, gonbidatua etortzen denean ere bai, baina bestean Limbon gaude sekulako ekipo handia, gonbidatuak, kolaboratzaileak, kamarak, publikoa, jende asko dago. Hortaz, konparatzea, bueno, eroso bietan, baina askoz ere erosoago benetan zabizen, bueno, azkenean, ba, lagun oso on batekin nagoelako nire mobietaz hitz egiten, eta da, tipo, pues, poteoan ateratzen zaren bezala, ba, hor lagun batekin, bla, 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 gonbidatu bat ezagutu, bera ere era oso naturalean, eta eske gaude estudio txiki txiki batean, eta azkenean larunbatetan grabatzen dugu, orduan, ba bai, pues de tranquis esaten Bai, den asko bezala. aldatzen da. Bai, baina beste Limbon ere bai oso oso eroso, bueno, dentro lo que cabe esaten den moduan, porque claro, bai. Eta Aitziber, nola prestatzen duzu aurkezpen bat edo elkarrizketa bat, esan nahi dut, inprobisaziora jotzeko ohitura daukezu normalen, ala nahiago izaten duzu aurrez zehaztuta daukezun egitura edo gidoi bati jarraipen bat ematea? Zertaz ari gara, podcastaz edo, porque claro, desberdinak dira. Bi kasutan. Bi kasutan. Biak daude, bai podcasteko elkarrizketak, bai limbokoak, guionizatuta daude, aurrez pentsatuta dago zeintzuk izango diren gaiak eta limbon gidoilari talde bat dago. Nik ere parte hartzen dut prozesu hortan noski, baina gidoilariek egiten dute, zuzendariarekin batera. Eta nahiz eta niri gustatzen zaidan apur bat kontrolpean izan, aldez aurretik zer ezagutu nahi dudan, gonbidatuari dagokionez, gero inprobisazioa uste dut oso importantea dela eta era naturalean ateratzen zait eta gidoitik kanpo dauden gauza asko galdetzen ditut eta bai limbon, bai benetan zabizen eta bai. Baina normalean konfiantza daukat nire buruan inprobisaziorako bide hortan, bai. Ze de hecho, gidoiak oso ondo daude, baina benetan interesa zuk daukazu eta obviamente gidoia zuk egiten duzu, baina bai, burutik pasatzen zaizuna galdetzea ere oso ondo dago, beti ere errespetuz eta gauza horiek, baina bai, ez daukat beldurrik edo zer galdetzeko edo, bai, momentuz behintzat. Eta pentsatzen dugu milaka izango diela, baino pasadizo divertigarrik momentu batzutan esaten duzula, baina hau ze izan da. Uf, bai, ez dakit, ez dakit. Igual, ba, ez dakit parrandan atera, Malen eta biak, eta sekulako mozkorra hartu, alkoholaren apologiarik egin gabe, noski. Baina, esatea, aizu Malen, igual kontrolatu behar gara apur bat, eh? Osea, ez da garela hemen Britney Spears, baina, karo, jende askok ezagutzen gaitu herriaren arabera, eta askotan, ba, igual, bat botaka hor, eta, claro, cariño, ba, igual ez. Bai, baina anekdota oso ambiguak dira hauek igual, baina Ba, denetarik normala da eta sortzea, azken batean. Bueno, Aitziber, zure ustez, ez dakit, umorea esan dezakezu tresna eraginkorra izan daitekela gai serioen inguruan hitz egin ahal izateko. Ez dakit nola erabiltzen duzun bien arteko oreka. Ai, ze galdera potentea.. Pertsonalera eraman da, igual umorea bai izaten da traumak superatzeko modu bat, ez? Bueno, traumak edo norberaren beldurrak eta superatzeko, ba, umorea asko erabiltzen dut, edo behar bada lagunei zerbait kontatu behar diedanean pasa izan zaidan zerbait, ez da negarrez izango, negar egitea kostatzen zait. Baina beti da umore puntu batekin edo umorera, ez dakit. Baina bai, eske ez dut, beitu, ez dut asko pentsatu horren inguruan. Erraza, eh? Gai serioak umoretik. Ba, depende ze gai. Eske ez dakit, eta depende zein den testuingurua. Eta bai, ez dakit, benetan zabizen adibidez, bueno, eske claro, ez dakit. Esan Gai serio. Bai, baina Limbon adibidez, pues hartzen dugu, a ber, orain ez naiz akordatuko, baina bai, ikusiko dugu aurrerago, atalen batean, baina heriotzaren gaia, eta da, a ber, heriotza, venga, ze pentsatzen duzu zuk honen inguruan? Oso informala, baina eske nik, kuadrillan ere heriotzaz, horrela hitz egiten dut, eta horrela galdetzen diet ere bai. Orduan ez dakit, bai, baina gaiak eta gaiak daude. Bai. Nik ez nuke sekula, gazaren inguruko txisterik egingo, hori ziur, bai. Eta pixkat aurreko galdera honi lotuta, txiste bat inda gero noizbait esan dizue etzan momentue txiste atiteko, o, jo, hanka sartu zu, holako zeo ze pasau zazu? Ez, ez zait pasa. Lanean edo, bueno, ez zait pasa, inun, ez lagunekin, ez bikotearekin, ez lanean, ez. Baina egia da, benetan zabizen bai, bota izan ditut hainbat txiste, hainbat, bi edo, gero Oiane teknikariak moztu dizkidanak, bai, Bai. Podcastaren ongizaterako. Bai, eta de hecho, sekula eztabaidan, Oiane, baina hau benetan ikusten duzu fuertea dela? Bai, bai, moztuko dugu, baina ez da hainbesterako, ez? Bai, izaten, egon dira halako eztabaidak. Baina, bueno, claro, eske ez gaude beti ados, eta norberak badauzka bere umorean inguruko hausnarketak eta moduak eta iritziak, eta denak dira errespetagarriak. Eta, claro, ni lantalde batean banago, ba, errespetatuko dut beste biei edo bati ez bazaio gustatzen, noski baietz. Gero bakarrizketetan, bueno, lau edo egin izan ditut, eta azken bakarrizketan, osea, bota nituen hainbat txiste, Uf, laskaraz joan laskaraz, osea, guau, guau, guau. Eta ez dut berriro egin, bakarrizketarik, sorpresa. Bai, batez ere, ba, izan zelako bloke edo testu bat nahiko beltza, osea, nahiko, bueno, umore beltza apur bat, txiste batzuk, bai, eta mundu guztia ez dago prest. Bueno, ez dakit. Ez dakit, sin más, eta aurpegi batzuk zeuden, ba, hori. Beste asko barrez, baina batzuk fuerteak, bai. Eta zein izan da zure ibilbiden izan duzun momentuik gogorrena edo Gogorrena. kostatu zaizuna edo Claro, eske pentsatu behar dut hau. Ez dakit, igual gogorra ez nuke esango izan dudanik. Ez dut esango gogorrik izan dudanik. Igual zailena bai, benetan zabizteko hasierak, guk apostu egiten genuela proiektuagatik, baina azken batean, proiektuarekin jarraitzeko erabakia ez da zurea. Eta guk nahiz eta nahi genuen eta berritu nahi genuen, ba, askotan ba, zailtasunak topatzen genituen bidean, ze guztiek edo proiektua jarraitzearen erabakia zutenek ez zutelakoa behar bada ikusten ilusio edo gogo hori edo ez zuten apostu egin nahi, eta ba, gauza asko eskatu behar izan ditugu, eta hori askotan zaila izaten zen. Baina bueno, ba, orain arrakasta komatxoen artean edo lortu dugula ez da hain zaila, ez? Ba, ikusten dutelako erabaki behar dutenek, ba, gustoko saio bat dela, eta hori, baina hasierak zailak izan ziren, bai. Eta ez dakit zure adinagatik edota estiloagatik momenturen batean, unez kanpo edo sentitu zaren? Hombre, lan testuingurutan bai, batez ere jende nagusiagoarekin lan egin behar izan dudanetan, ez beti, ez dut esan nahi, jende nagusi guztiarekin pasa zaidanik hau, baina bai, batez ere, traba batzuk bai izan dira, adina eta generoa, gizonak. Osea, zure gainetik dauden Gizon batzuen aldetik bai sentitu izan dut sekula, ba hori, ez nautenik gai ikusi, baina bueno, ba onartuko dudala, edo baietz esango diodala denari, edo Bai. bueno, gaztea zarenez moldatu dagoenera. Osea, ezin duzu eskatu, eskatzen baduzu, ba ez, ba nik eskatuko dut. Eta kejatuko naiz, behar ba naiz kejatu. Eta halakoak hori izan da, bai, deserosoena edo, baina bai. Eta gero ere bai, zuk badakizu nun sartzen zaren. Osea, badakizu norrekin ari zaren lanean, eta gauza asko. Baina oro har esango nuke lan talde guztietan bai egon dela nirekiko konfiantza bat ere bai, eta babesa, bai, oro har. Eta Aitziber, nun egon nahiko zenuke hemendik 5 urteta? Argi daukezu ikus-entzunezko mundun segituko duzula? Ala nola imaginatzen duzu zure burua? Nik bizirik, hori hasteko. Bizirik imaginatzen dut neure burua, eta eske ez dakit. Ez dakit, nahiago dut ez pentsatu. Ez dut sekula pentsatu, hombre, pentsatu bai, ze nahi gabe, joaten zaigu burua horra, baina ez dakit, eske ez dakit, oso ondo doa momentuz, baina horrek ez du esan nahi nik ja, hemendik 10 urtera jatekoa izango dudanik. Ez daki inork, nun egongo garen urtebete barru, oinak lurrean eta ikusiko da. Baina, gustatzen zaidan lan batean baldin bada, ba perfecto. Bai. Eta denboran atzea egin da 5-10 urte, ze aholku emango zenioke Aitziber horri, mundu hontan murgildu aurretik? Jarraitu horrela. Bai, jarraitu horrela eta ez izan inusentea ere bai, ez dira guztiak zure lagunak eta gauza horiek. Baina oro har, zorionduko nuke, iraganeko bueno, zoriondu edo bai, hor harro nago, iraganeko Aitziberraz, uste dut ondo egin duela lan eta zorionez, pozik, mantendu duen lana, egin ahal izan duelako, bai. Ze guai. Bai. Bueno. Hombre, beste lan asko egon dira, mierda batzuk izan direnak, eh? Osea, ere jan behar izan ditut gauza asko, baina egin nuela, bueno, ez igual ez esango. Bueno, egin nuen, dokumental bat, eraikuntzaren inguruan osea, bueno, kuadro. Egon nintzen hilabete hortan lanean oso gaizki. Baina, bueno, ondo, dirua behar zen, eta dirua behar zen, ez, ba, batzutan, ba, lan egin behar da, bai? Bai. Baina ze importantea dan, zoriontzea zure burue gauzak ondo egiten dituzun. Bai. Askotan ahaztu egiten zagula. Osea que Hombre, nik ere akatsak egin izan ditut, eta baina oro har esango nuke harro egoteko ibilbidea momentuz, bai. Ondo portatu naiz jendearekin, uste dut hori dela abiapuntua eta importantea, bai. Bueno, Aitziber, ba, aipatu dizugu, sarrerakoan, guk lehendabizi galdera batzuk egin eta zu gehiago ezagutuko zintugula, ezagutu zaitugu zertxo gehiago, orain alderantzizko bidea hartu eta zuri utziko dizugu, zure burua aurkezteko aukera, nor esango zenuke dela Aitziber Grados Muñoa? Aitziber Grados Muñoa da, altsasuarra, euskalduna, ez dakit. Oso, soziala edo jendartean egotea gustatzen zaiona dirudiena, baina berez bakarrik egotea asko gustatzen zait eta bakardadea asko miresten dut, asko nekatzen nau ere bai, jendez gainezka egotea emozionalki oso nekagarria egiten zait. Gero ondo, osea, ondo gestionatzen dut eta hori guztia. Baina true crime asko gustatzen zaio. Jatea lo egitea asko, asko, asko gustatzen zaio eta zorionez oso ondo egiten du lo. Horoskopoan sinesten du. Bueno, horoskopoan edo mierda hauetan, bai, porque nik berez ez dakit, baina zerbaitetan sinestu behar dut eta hori da nire sinesmena, osea, honek hau egin dizu Eskorpio delako, bale? Osea, Eskorpio guztiak kanpora. Bai, eta esango nuke nire lagunen oso laguna, oso esaldi mitikoa, baina egia da. Izaera fuertekoa ere bai, hosti, txarra handia daukat ere bai, eta ona ere bai, eh? Osea, ona ere bai. Baina bai, ez dakit ze gehiago esan. Mendia eta natura eta paseoak ematea asko gustatzen zait ere bai, eta besterik gabe, bai. Itsasoa ere bai, uf, nago desiatzen ja, joateko nunbaitera bainatzera hor pelotetan eta esatea, hala, hau da, ze ondo, eskerrak badatorrela, eh? Bueno, Bai, laster, hilabete barru da hasten da, ez? Bai. Listo. Bai. Ba, hoxe. Ez dakit. Ze beste gehiago esan. Bai. Marrazte asko gustatzen zait. Ez naiz ona marrazten, baina bai pintatzea eta gauzak, bai, holako gauzak, bai. Ondo dago. Ba, hirugarren pertsona bati ere akaso eskatuko diogu zure inguruko deskribapena Aitziber, ze ez dakit gu ez gara konformatzen gurerekin soilik, hirugarren pertsona bati eskatuko diogu, ez da, Ane? Bai, gure laun handi Jepeto. Nor da Jepeto? Gure osaba Jepeto da, Jepeto. gure osaba Jepeto. Eta, bai. Bai. Ah? Kortinilla sartuko dugu. Bai, asko aprobetxatuko dugu materiala, ze bestela. Bai. Ea, Rosali. Venga. Ui. Nola? Bai, nik ulertu dut. Da en plan bai. a Rosali. Bai, hortik dijo. Guau. Primak izango dira igual. Igual, bai. Bide ertzean. Osaba Jepetoren deskribapena. Bueno, Ane. Hemen deu, beste behin, Jepeto. Idatzi diogu eta Bai. erantzun digu. Txintxo asko. Bueno, honek denetarik ateratzen du, batzuetan. A ber, badauzke bere deslizek, ze ingo diegu. Baita ere, eta, eske, eta batek daki gaur zer ekarriko zuen. Ba, nik uste dut gaur ondo dabila. Bai, izan duzu irakurtzeko aukera. Bai. Jepeto da chat G P T gatik. Jepeto. Guk erredakzioan Jepeto izeneko lankide badugu. Ah, bale. Eta bueno. Berari eskatzen diogu. Perfecto. Gure chat GPT propioa bezala da. Bale, bai. Bale. Ez zaio be asko gustatzen hori deitzea guk, baina bai. Nik esan dute, barkatu GPT, barkatu. Zuri ez dizu ez esango, guri botako igu. Bale. Bueno, ba Jepetok zer dio? Aitziber Grados Muñoa, Altsasu 1989, kazetaria eta telebista aurkezlea da. Euskarazko komunikazioan nabarmendua. Bale, ondo goaz. Ados, bai, ados. EITB-ko hainbat proiektutan parte hartu du. Hala nola, Benetan Zabiz podcasta Malen Altunarekin batera, Limbo humorezko saioa ETB baten, eta Argizaiola, jo, nola kostatzen zaten hitz hori? Bai. Argizaiola saioa primeran plataforman Mikel Pagadizabalerekin batera. Vale. Ados. Ondo goaz. Ondo, oraindik ez du esan puta ama naizenik, baina ondo. Perfecto, Jepeto. Bere ibilbide profesionala komunikazioaren hainbat arlotan garatu du. Eta sare sozialetan ere aktiboa da. Bere proiektu eta eguneroko jardueren berri emanez. Bai, bueno, bai. A ber, sareetan gauza gutxi, baina bai. Bueno. Gainera, guaixe.eus tokiko hedabidean kolaboratzaile gisa aritu da, artikulu eta iritziak argitaratuz. Bai, egia da hori. Bai, jo. Bere lanak euskarazko komunikazioaren sustapenean eta gazteentzako eduki erakargarriak sortzean eragin positiboa izan du. Bueno, hori uste Hor jarri du, hor esan dizu puta ama zeala. Bai, hortxe zoan, bezi joan zeharka, bai, oso ondo, bale, bale. Bueno, ados. Asmau do. Bai, txukun ibili da, Bai, ez bai. dakit. Bai. Oso ondo, bai. Txintxo dabil azken aldian. Bai, aspaldian bai. Txintxo dabil. Bai. Bueno, ba, zertxobait gehiago ezagutu zaitugu, Aitziber, baina oraindik ez da amaitu gure saioa eta baditugu zurekin partekatzeko solasalditxo bat eta pare bat jolas oraindik. Ojo, bale. Beraz, bueno, oraindik ere onena etortzear dagoela edo esan genezake. Abestitxo bat entzungo dugu edo pare bat entzungo ditugu eta segituan gatoz bueltan.